zirkulu kromatikoari begiratzen badio zue, ohartuko zarete bertan ez daudela. Ez zuria, ez beltza, ez da gris bakar bat ere. Horregatik kolore hauei, zuriari, beltzari eta grisei, kolorerik gabeko koloreak deritze. zuria argiaren kolorea da. Teoriaren arabera, gainazal zuri batek jasotzen duen argi guztia islatu egiten du. Baina elurrak esaterako, hain zuria izanik, iristen zaion argiaren euneko iru inguru xurgatu egiten du. Izadian ez dago elurra bezain zuria den zuntzik eun zurien zuritasuna, prozesua artifizialen bitartez lortzen da. Jantziak zuritzeko antzinako prozesua gure aitona monek erabiltzen zutena, esaterako, eun gaiak belar gainean eguzkitan jartzean zetzan. Zuritze prozesua bi arrazoiren gatik gertatzen da. Batetik, Belarrak askatzen duen osikenoak zuzen zuzen eragiten diolako eunari. Eta bestetik, eguzkiak kolorea erre eta desagertarazi egiten duelako. Oroar, kolore zuriaz daukagun iritzia ona da. Naiz eta batzuetan modu ironikoan erabiltzen dugun. Esaterako, magia zuria, komedia zuria, bandera zuria eta horrelako esamoldeak erabiltzen ditugunean. Gure begiak argi gogorren aurrean oso sentikorrak direnez. Nekez bereizten dituzte elkarren artean antza handia duten zuriaren bi tonu. Bata bestearen gainean jartzen ezpaditugu bederen. Zuriaren estandarrek ezta baida bizi-biziak sortu ohi dituzte oial eta paper lantegietako arduradunen artean baita xaboi zuritzaileen publizitate kanpainez arduratzen direnen artean ere. Publizitatearen munduan diardutenen artean, zuria fintasunaren eta garbitasunaren kolorea da. Baina beste hontzat, kolore zuriak alako oztasun kutsua dauka, medikuen amantal zuria gogoratzen digu eta. Aldiz, ekialdeko biztan lehentzat, zuria Eriotza ordezkatzen duen kolorea da. Beltzak, zuriak ordezkatzen duenaren kontrakoa ordezkatzen du. Era bateko iluntasuna ordezkatzen du. Alere, kontuan izan behar da, belts petoa zaila dela urkitzea. Era bat itxita dagoen areto batean, kobazulo baten azken muturrean, edo horrelako toki batean bakarrik aurki daiteke beltza. Argitan dagoen zerbait beltza dela esan ohi dugu ohituragatik, baina harretaz begiratuko bagenio, bere ala ohartuko ginateke ez dela zeharo beltza. Objektu batek jasotzen dituen argi izpi guztiak xurgatzen baditu, beltza dela esan ohi dugu. Hori da teoria. Errealitateak ordea, eun eta materialik ilunenak ere, jasotzen duten argiaren euneko iru gutxienez, islatu egiten dutela erakusten digu. Melanina izeneko pigmentua da arraza beltzeko gizon emakumeen azalaren kolorearen erantzulea. Baita, arraza zuriko gizon emakumeen azala eguzkitan jartzean besteaz arduratzen dena. Kolore beltza, mendebaldean kultura kristauaren pean ezigaren entzat konnotazio zoritxarrekoak dauzka, gaua ordezkatzen du, ezagutzen ez dena, eriotza. kolore beltza aipatzen duten hainbat esaera aztertzen badugu, ia beti esan nahi ezkorrekoak direla ohartuko gara. Zerrena beltza, merkatu beltza, ardi beltza, meza beltza eta abar. Kolore beltza indarra ere bada, izan ere misteriotsua den arren, botere handia dauka eta onerako naiz txarrerako erabil daiteke. Gauza korrela, zientziak ez du aukera galdu, eta behin baino gehiagotan baliatu izan da, beltzak iradokitzen duen beldurraz. Adibideri garbiena zulo beltzak izenekoetan aurkitzen dugu. Zientzialarien arabera, misterio ez ezagunez beteriko unibertso berrien sarrera ateak dira. Publizitatearen munduan diardutenentzat, sendotasunaren kolorea da beltza. Horregatik, ekai garestiak iragartzeko erabilioi dute. Grisa, zuria eta beltza nahastetik sortzen da. Grisa osatzerakoan, kolore primario naiz sekundarioek ez dutenean parte hartu, grisa neutroa dela esan ohi da. Tonu hau, neutroa alegia, zuria eta beltza erdi bana nahazten direnean lortzen da. Gris garbia oso zaila da aurkitzea. Oroar, nahasketa optikoa dela medio ikusi ohi dugu. Izadian esaterako, badira arroka eta aitz gris mordoa, baina arretaz behatzen badiegu, gris hori gure begiek gris ikusten duten kolore hori, kolore nahasketaren emaitza baino ez dela ohartuko gara. Antzeko zerbait gertatzen da norbaiten hilea gris ikusten dugunean. Gertuagotik behatzen badiogu, hile batzuk zuriak eta besteak beste kolore batekoak direla ikusiko dugu. Izadian aurkitzen ditugun salbuespen bakarrak, telak egiteko erabilioiden arbela eta arkatzak egiteko erabilioiden grafitoa lirateke. Grisa batez ere odeietan eta itzaletan aurkitzen dugu. Eraikin zaharretan, industria astunean, forjetan eta horrelakoetan ere maiz aurki daiteke kolore grisa. Iriko jendearentzat Grisa iriko ingurumenaren kolorea da. Enpresa buruentsat eta ekonomilarientzat, berriz, industriarena eta negozioena. Xaututako energiaren kolorea ere bada errautzarena esaterako. Publizitatearen munduan dihardutenentzat, grisak jakituria iradokitzen du. Hori baiestatzeko, garunaren kolorea grisa dela diote. Horregatik erabiltzen dute hain zuzen ere ekaia kapaintzeko. Dena dela ia beti kolore primarioren bat izaten du alboan. Gris neutroa mailaketaren erdian kokatu hoi da bera baita zuria eta beltza erdibana nahastuz lortzen den tonua. Gorantz, kuadrotxoak argituz doaz, errautsaren grisa, zilarrarena eta zuria arte. Beherantz, kuadrotxoak ilunduz doaz, arbelaren gris ilunarekin eta beltzarekin bukatu arte. tonu hauek guztiak gris garbiak dira. Nasketak egiterakoan zuria eta beltza bakarrik erabili direlako.